Aitaren eta Semaren eta Espiritu Santuaren izenean. Jesukristo gure jaunaren grazia, eta jainko aitaren maitasuna, eta Espiritu Santuaren batasuna, izan bedizu gurekin. Zeriok, aitor dizagun gure pekatuak, misterio santuak, ospatzeko gai izan gaitezen. Jesus jauna, bihozturatua salbatzera bidalia, erruki jauna. Jesus jauna, pekatari dei egitera etorria, Kristo erruki. Jesus jauna, gure aldetu egiteko, aitaren eskuin aldean zaituguna, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltxoa eta gure pekatua barkaturik eraman nezala betiko bizira. Egin dezagun otoz. Oi jainko, zure hitzaren bidez, miragarriro adiskiditu zenuen gizon emakumeak zeurekin. Egizu, kristau berria, maitasunean bero eta sinismenean alai, presta dadila hurbiltzen ari diren pazko jaietarako. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko tarregi bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Samuel lehenengo liburutik. Egun haietan jaunak esan zion Samueli. Bete adarra olioz eta zoaz belenengo jeserengana bidaltzen zaitut haren semen artean begiz jo baitut nire errege izango dena. Iritsi zenean Samuelek Eliab ikusi eta esan zuen bere baitan. Zalantzari gabe aurrean du jaunak bere gantzutua. Baina jaunak esan zion Samueli, ez begiratu horren itxurari eta luzerari. Alde batera utzia dut eta. Jainkoak ez dio begiratzen gizakiek begiratzen diotenari, gizakiek itxurari begiratzen baitiote. Jainkoak berriz bihotzari. Jesek bere 7 semeak eraman zituen Samuelen aurrera. Baina Samuelek esan zion, jaunak ez du horietatik inor aukeratu. Orduan Samuelek galdetu zion Jeseri. Hauek aldituzu seme guztiak? Hark erantzun. Txikiena gelditzen da. Artzain dabil. Samuelek esan zion Jeseri. Agindu ekartzeko. Ez gara jaten hasiko ura etorri arte. Ekararazi zuen beraz mutila, ilegorria zen, begi ederra, itxura bikainekoa. Jaunak esan zion Samueli, jeiki eta gantzu ezazu, horixe da.
Hartu zuen bada Samuelek olioadarra eta gantzutu egin zuen bere anaien aurrean. Egun hartan jaunaren espiritua Davidengan sartu zen eta haren jabe izan zen aurrerantzean. Jaunak esana, jauna dut hartzai, ez naiz ezeren beharrean, larre gurita arnauetzan. Jauna dut hartzai, ez naiz ezeren beharrean, larre guritan eaztenatzen hau. Jauna dut hartzai, ez naiz ezeren beharrean. San Paulo apostoloak Efesoarrei egindako gutunetik, senideok, garai batean ilunpe zinaten, orain berriz argi zarete, jaunari esker. Zate, beraz, argiaren seme alabai dagokienez, on izatea, zuzentasuna eta egia dira argiaren fruituak. Aztertu zer zaion, sala itzazue baizik. Lotsagarria baita horiek ezkutuan egiten dutena aipatzea. Ere baina argiak salatzen duen guztia agerien gelditzen da eta agerian gelditzen dena argi bihurtzen da. Horregatik esan ohi da. Esna zaitez lo zauden hori. Jaiki hilen artetik eta Kristok argituko zaitu. Jaunak esana? Jauna zu... Beste bat, Beste aldiz. Jauna zu egin. Jesucristo Evangelioa San Juanen liburutik. Aintza zeri jauna. Aldi hartan, Jesusek bidez zioalariak jaiotzatik itxu zen gizon bat ikusi zuen. Listua bota zuen lurrera, listuaz loia egin eta loiaz begiak igurtzi zizkion itxuari. Gero esan zion, zoaz eta garbi zaitez Siloeko uraskan. Siloek bidalia esan nahi du. Joan zen, bada itxua, garbitu eta ikusten zuela itzuli zen. Auzokoek eta lehen eskean ikusi ohi zutenek esaten zuten. Ez alda hau eserita eskean egoten zena? Batzuen zioten, bai ura da, beste batzuek. Ez da ura, haren antzeko bat baizik. Berak berriz zioen, bai, uraxe naiz. Larun bata zen Jesusek loia egin eta begiak ireki zizkion eguna. Horregatik, faresuengana eraman zuten itxu izana, eta faresuek berriro galdetu zioten nola hasi zen ikusten. Hark erantzun zien. Loia jarri zidan begietan, garbitu nintzen, eta ikusi egiten dut. Fariseoetako batzuek zioten. Gizon hori ez dator jangoikoan gandik, ez baitu larun bateko atxeden eguna errespetatzen. Beste batzuek berriz zioten. Nola egin dezake pekatari batek horrelako ezaugarririk? Eta ez zetotzen bat beren iritzietan. Berriz galdetu zioten itxuari. Eta zuk zer diozu begiak ireki dizkidizunaz? Hark erantzun, profeta dela.
Haiek erantzun zioten. Goitik beheraino pekatari jaio zinen, eta zu guri irakatsi nahian eta kanpora bota zuten. Jakin zuen Jesusek bota egin zutela eta aurkitu zuenean galdetu zion. Sinesten alduzu gizonaren semeagan? Har erantzun. Ezadazu norden jauna sinez dezadan. Jesusek esan zion. Ikusi duzu, zurekin hizketan ari dena bera da. Har orduan, sinesten dut jauna, eta aurrean ospeztu zitzaion. Jaunak esana. Izkauentuek. Gaur, Garizumako laugarren igandean ospatzen dugu. Igande honi Elizak Domenika letare deitzen dio. Letare hitzak poztu zaitezte esan nahi du. Pizka bat harrigarria ere bada, ez da? Garizuma normalean isiltasunako, otoitzeko eta penitentziako garaia delako. Baina gaur, Garizumaren erdian, Elizak esaten digu, ez galdu poza, ez galdu itxaropena. Eta egia esan, gure bizitzan askotan ez da erraza pozik bizitzea. Denok baditugu gure kezkak, familiako arazoak, gaixotasunak, laneko zailtasunak, edo barruan daramagun tristuaren bat. Batzuetan badirudi iluntasunak indar handiagoa duela. Horregatik da hain polita gaurko evangelioa. Gizon itxu baten historia kontatzen digu. Pentsa dezagun pixka bat gizonaren egoeran. Jaiotzetik itxua zen. Horrek esan nahi du bere bizitza osoa iluntasunean igaro zuela. Besteen laguntzaren menpe bizi zen, eta askotan baztertua izango zen. Baina egun batean, Jesusekin topo egiten du, eta Jesusek bere begiak irekitzen ditu. Une horretan gizon hart ez du soilik ikusmena berreskuratzen, bere bizitza aldatzen da. Iluntasunetik argira pasatzen da, tristuratik potzera. Eta evangelioak gogoratzen digu hori ez dela bakarrik gizonaren istorioa. Gure istorioa ibiltzen gara, gure istorioa ere bada. Gu ere askotan itzu bezala ibiltzen gara. Batzuetan ez dugu ikusten jainkoa gure ondoan dagoela. Batzuetan arazoek bakarri betetzen dute gure begirada. Horregatik, gaur jonari eskatu diezaiogun zerbait oso simplea baino oso sakona. Jauna, zabaldu gure begiak. Zabaldu gure begiak zure presentzia ikusteko. Zabaldu gure begiak gure bizitzako gauza onak ikusteko. Eta batez ere, zabaldu gure begiak itxaropenez bizitzeko. Sinesten dut, sinesten dut, jangoiko aita guztidun zeru lurren egilea. Sinesten dut, sinesten dut haren seme bakar Jesukristo gure jauna, Espiritu Santoaren egite sortu eta Andre Maria Virginiagandik jaiotzena. Pontzio Pilatoren menpean nekaldua, gurutzean izatua, hila eta obiratua izan zena, infernetara jaitsi, eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena, zeroetara igo eta jangoikoa aita guztidunaren eskuinaldean jarri dagoena, handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinesten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, araiaren piztuera eta betiko bizitza. Amen. Sinesten
Senideok, egin diezaiogun otoitz jaunari eta eskal diezaiogun izan dezala errukia bere herri damutuarekin. Jaunak sendo dizala garizumaldi honetan adizkidetzearen sakamentua hartzeko prestatzen direnak, eta beraien erruen egiazko damoa iristen lagun diezaiela. Eska diezaiogun jaunari. Jaunak fedegabeen adimena eta bihotza zabal dizala egia ezagutzera iritz daitezen. Beraien bihotzak amesten duen egiazko atsedena iritsi dezaten. Eska diezaiogun jaunari. Garizumako bidean aurrera eginez bihotz berrituak eta argituak iritz gaitezela gertu ditugun Pasko jaietara. Eska diezaiogun jaunari. Errukian aberatza zaren jainkoa, entzun gure otoitzak eta gure bekatuak barkaturik jantzi gaizazu ez zai soinekoz, Pasko otorduan parte hartu ahal izan dezagun. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Senideok, egin dezagun otoitz guztio batean, Eliza osoaren opare jainkoari eskaintzekoan. Jauna, poziz egiten dizugu, betiko sendagarri dugun eskaintza, eta palik eskatzen, opari hau begirunez ospa dezagula, eta mundoren salbamenerako eskaini. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zurekin. Eta zorekin espirituarekin. Gora bihotza. Eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen unai eta beti zuri eskerrak ematea, jauna eta guzti zantu, jangoikoa guztidun betiereko horri, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Berak, gizon egin zeneko misterioaren bidez, sinismenaren argira eraman du ilunpetan zebilen gizona. Eta jaiotza berriko uraren bidez, jainkoaren seme alaba egin gaitu, pekatuaren menpean sortuak geranok. Horregatik, zeruko eta lurrekoek kantu berria abesten dizute, eta guk ere, angelu guztiekin batean, beti eta beti abesten dizugu. Santu, santu, santua, diren guztiek jainkoa, zerun
Osana zeu horietan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu gizkizu bada, ogita ardo hauek zeure espiritua izuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saltu zutenean eta bere gogoz duruzera zijoala, ogia hartu, eta eskerrak emanez atitu zuen, eta bere ikasleei eman zien izanez. Hartzazue eta jan guzio kontatik, hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikasleei eman zien izanez. Hartzazue eta edan guzio kontatik, hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztura gogoratuz, biziaren ogia eta salmenaren kaliza eskaitzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta palki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odol hartzen ditugunok Espiritu Santuak batekin nezala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Leon Gurita Santorekin, Florentzio gure gozenarekin, eta Liz gizon guztekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, piztiko itxaropenean joan diren gure senideak, beretziki Antonio, eta hildako guztiak ere, arizazu zeure arpegiaren argitan. Erruk izakizkigu arren gu guztio betiko bizitza iritzi dezagun, jangoikoaren ama Maria Virginia doatxoarekin, haren senar Jose Santorekin, apostol santuekin eta gizaldi guztietan, zure adizkide izan diren santoekin, haiekin batean gorez ezagun. Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honenkan, zuri aita jangoikoan guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta entza guzia, gizaldi eta gizaldi guzietan. Salbatzaileak agindutara gutxiari jarraitu, beldur gabe kanta dezagu. Gure aita zeruetan zerana, santu izan begi zure izena, etorri zure reinua. Egin bedi zure naia, zeruan bezala gurean ere, emaiguzua, egun ondako ogia, barkatu dezorra, guke bezordunei, barkatzen diegu lezero, ezazazutxiten taldian erotzen, baina atera gaizazu gaizeri. Atera gaizazu jauna gaizuzietatik, emaguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen,
eta eskualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain gaudera. Jesukristo gure jauna, zuk ezana da apostoluei, pakea uzten dizuen nire pakea ematen. Begira zeure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala. Emaiozu Elizari pakea matasuna, erregi bizi baizara gizalde eta gizaldietan. Jaunaren pakea betizuekin. Emaiozu pakea ekarri. Hango iparen bihotza, zuken zen pekatua, erdigana. Hango iparen bihotza, zuken zen pekatua, erdigana. Hango iparen bihotza, zuken zen pekatua, maiguzu pakea. Ona hemen hangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontsuak jaunaren maira dituak. Jauna, ni ez da ezin gaur zure etxean zartzeko, baina ezazu hitz bat eta zenatuko nahi. Egin dezagun toiz. Jainko jauna, zuk argitzen dituzu
mundu honetara etorri diren gizon emakume guztiak, argitu zure graziaren biztiraz gure gogo bihotzak, benetan ezagutu eta maitasun handienaz maita zaizagun. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zurekin. Berenka zaizatela jangoikoa guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoaze jaunaren pakea.